Kaixo, egunon guztioi, gu ere hasiko gara gure botuaren e, orientazioa azaltzen eta esango dugu abstenituko garela mozioen aurrean. Gauza batzuekin nadoz gaude, baina orokorrean iruditzen zaigu desproporzionatua, baina ez desproporzionatua gehiegi eskatzen delako, baizik eta gutxiegi eskatzen delako. E, maneiro jauna entzun ondoren, igual e, pensatzen dut, bera ere haratago junaiko zuela eta ikerketa batzordea aipatu du, baina bentsat mozioan aipatzen ezenez, gu pensatzen genuen e, dagoen modua moziori ezin dugula babestu. Ta desproporzioa aipatu dut, proporzioa da bi, bi volumen edo bi masen arteko harremana, eta kasu enten da desproporzioa natu gazpitik eskuartean daukagun arazoak ezigitzen digulako erantzun hausartago eta sakonago bat. Eta hori da gu proposatuko duguna eta datorna astean estabeatuko duguna. Azken boladan Euskal Prensa errepasatzen badugu, ba, ondorio batera helduko gara. E, Cameron Diaz aktoresa Euskal Herria etorriko balitz eta filme bat egin nahi izango balu, izen burua argi egongo zen, algo pasa Kutsabank. Algo pasen kutsa bank, titularrak, egon dira, etengabe, eta hausian edo zalantzan edo ezbaian egon dena ez da bakarrik abiezezen inguruan gertatu dena, baizik eta kutsa, o, o banku honen eta kutsen etorkizunaren inguruan dagoen ez da eta hori da ez sakon bat. Ez da bakarrik kasu isolatu bat. Eta uste dugu, kasu honek izlatzen duena da, gauzak egiteko era desegoki bat. Eta horregatik, pensatzen dugu, errora jun hartu dugula, sustraietara jun behar dugula eta aztertu behar dugula kutsabanken inguruan gertatzen ari den guztia. Hor daukagulako mamu bat. Mamu bat, soritzarez erreala dela, ez da ipunetako mamua, eta da Nafarroan kan kutsarekin gertatu dena. 2008 urtean, Nafarrek kutsa horretan zeukaten beraien azelako balio zuen 2008 milioi. Horain, daukate, kaisabanken euneko bata, eta prozesuan mila milioi galdu dute eta kutsa propioa galdu dute. Hori da daukagu mamua eta esan dudanez mamu erreala da, hau gertatu delako, kutsa baten desagerpena gertatu delako, ez e, levanten edo ez oso urrun baizik eta hemen Euskal Herrian. Eta hori da kutsabankekin eta Euskal kutsekin gertatzea nahi ez duguna. Eta hau gu ez gaude sartuta kutsabanken kontrako kanpaina batean guk ez dugu kutsabanken irudia kaltetu nahi. Kontrakoa, gu Kutxabanken kutsabanken aldeko borroka eta kampaina etengabe batean. Kutsabanken eta kutsen izaera eta espiritua defendatu nahi dugulako. Eta ez besteak, besteak gelditzen dira izenarekin, bai kutsaban defendatu behar dugu, kosta la kosta, baina izenak izanarik gabe ez da ezer. Kutsabank ez da izen utz bat, Kutsabank izan beharko luke gauzak egiteko erabat izladatzen duen instituzioa. Etzaigo balio ez zertarako esatea kutsak dauzkagula fundazioak bankoa dena delako abaki ugaia komplejoa dela, baina etzaigo ez zertarako balio esatea kutsak dauzkagula, gero kutsa hoien bankoen praktikak, baldin badira edozein bankoarenak bezalakoak. Ordun galtzen ari gara, eta hori ja eman ematen ari da, galtzen ari gara Euskaldunok ere gure kutsa. Beraz, uste dugu, astertu behar direla gauza sakontasunaz. Astertu behar da inguruan gertatu dena, eta hor balizko dilitua daude, eta noski pensatzen dugu horrek. Ibilbide judiziala jarraitu behar duela, baina baita ere pensatzen dugu kutsaban sortu zenetik gertatu den guztia balizko ustelkeriak, balizko praktika txarrak eta baita ere ze erabaki politikoak eta ze ondorio politikoak eongo diren. Jokuan daukaguna oso importantea delako, instituzio hau zentrala da. Zentrala da euskal politikan eta euskal ekonomian. Irurogei mila milioi aktibotan dauzkan E, e, banku batetaz ari gara kutsabank, kutsabank hitz e, itxeiten ari garenean. Sekulako botere ekonomikoa eta herri honek behar dituen, baliabide ekonomikoa kudeatzen duen dituen instituzio bat batetaz ari garelako uste dugu, jarri behar dugu lalupa eta parlamento honetatik e, planteatu behar dela ikerketa batzorde bat irregulartasun hau, balizko irregulartasun gehiago eta orokorrean kutsa honek eraman duen ibilbidea azken urteotan eta hori da datorren astean proposatuko duguna eta hau esplizituki defendatzen ez denez e, e mozio hontan horregatik e, abstentziora joko dugu. Mozioan ere planteatzen da oso gai interesgarria eta badirudi hemen batzuen artean zalantzak edo noraiteko mina edo sustetiriak e, e, sortu dituela eta da ate birakarien kontua. Eta kabiezesen kasuan beste adibide argi badukau. Kabiezes ez zegoen bakarrik lan egiten Eh, dakigunez edo teorian kutsagank entzat ez ere ingabe, bat zegoen ere Iberdrolan, Iberdrolan eh, kobratzen zuen soldata derbat. bat, eta Iberdrolaz esan dezakegu, hain harremana estua daukala kutsabankekin kopiatu duela, kopiatu omen duela, kutsabanketik edo kutsetatik ezaugarri eh, bat, eta da gizarte kintza. Parece que Iberdrola también tiene acción social, tiene obra social. Lo que pasa que se centra en un sector muy concreto, que es el de los expolíticos. ¿verdad? La obra social de... De las cajas se centran los ancianos, en los jubilados en general, y se centra solo en los jubilados de los partidos políticos que casualmente legislan y actúan a favor de los intereses de Iberdrola. ¿no? Esas son puesta, puertas giratorias. Parece que había dudas que todavía estamos contando cosas que tenemos la carga de la prueba cuando, día tras día, en todos los medios de comunicación, tenemos ejemplos permanentes de políticos que pasan a trabajar en grandes compañías. O que pasan a trabajar para grandes compañías, o mejor deberíamos decir, pasan a cobrar el sueldo de grandes compañías porque trabajando para las grandes compañías ya estaban antes durante el ejercicio de su tarea política. Y eso sí que es una prostitución de la democracia. No nos pongamos dignos aquí eh, eh, planteando la importancia que tienen los partidos. Eso ya lo sabemos. Nosotros no hacemos antipolítica y creemos que tienen que existir partidos. Pero tienen que existir partidos honrados, al servicio de los trabajadores, al servicio de las mayorías sociales y no al servicio de unas pequeñas élites. Porque si no, no se puede entender. Aquí tenemos cuatro cuatro fuerzas políticas en esta Cámara, cuatro, cinco, una, una más pequeña. ¿Dónde están los expresidentes de esas fuerzas políticas? ¿Eh? Si queremos hablar de, de puertas giratorias. El expresidente del PNV, Josuyón Imaz, está el presidente de Petronor y gracias a sus méritos ha llegado ya a ser el presidente del lobby petrolero español, está en la dirección de Repsol. Esos son puertas giratorias. El expresidente del Partido Socialista, Nicolás Rendo Terreros, acabó y tuvo una, una, un paso por, eh, por FCC, por la empresa de Esther ¿Con qué méritos? ¿Tenía muchos conocimientos previos en el sector de la construcción o acabó en la presidencia de construcciones y contratas o en el Consejo de Administración por pago a servicios prestados o para engrasar relaciones con no sé qué administraciones políticas? Antonio Basagotti no se puede decir que haya tenido un, un paso de la política a la banca, más bien es al revés. ¿no? Es decir, estuvo en comisión de servicios, era un banquero, en comisión de servicios defendiendo los intereses de la banca en la política y ha retornado al que era su espacio natural. Cuando se ha cansado ya de tantos jaleos, ha levantado el dedo y le han dado un puesto en el banco de un amigo en, en México para vivir como debe vivir. Y Miguel Sanz, el presidente de Navarra, presidente eh, que tras trincar sueldos y dietas a manos llenas... Acabó eh, con una dorada jubilación presidiendo bodega Sarría, Audenasa y demás. Estos son puertas giratorias. Bueno, se me ha olvidado UPD, lo que pasa es que UPD no tiene presidente porque, vamos, todavía no se ha encontrado un medio científico de separar a su presidenta de la poltrona de la que lleva viviendo desde hace 25 años y, por tanto, no, no llega a tener presidente. Creo que nunca, nunca se encontrará ese método. ¿eh? Entonces, estos son puertas giratorias. Y aquí tenemos un problema de concepto. Cuando se denuncia la corrupción, o cuando se denuncia las puertas giratorias, cuando se denuncia con rigor, aquí no es ventilador, aquí es dar datos, porque podía dar muchísimos datos más. Hay listas enteras circulando de responsables políticos que ahora se están ocupando de trabajar en grandes empresas en, en consejos de administración. Cuando se denuncia eso, no son campañas de difamación. El problema es que se pierde absolutamente la credibilidad y la ciudadanía pierde la credibilidad en las políticas cuando se encuentra. Con que los responsables de los, ministro, de los ministerios de Industria y de Energía acaban en, en el Consejo de Iberdrola, en el Consejo de Endesa, en el Consejo de aquellas empresas sobre las cuales han ejercido su gestión y las, eh, eh, sobre las cuales han legislado a favor o en contra. Pero claro, si han acabado en el Consejo de Administración, ¿qué es lo que va a pensar la gente? Pues la realidad, que han legislado con un ojo puesto en el presente y otro en su futuro, en su futuro que se garantizan en este tipo de empresas haciendo políticas dóciles y al servicio de los intereses de estas empresas. Y eso es la realidad. Eso es la realidad de la gran mayoría de los partidos políticos. Precisamente por eso, entre otras cosas, hay una gran crisis de esa vieja política y hay una necesidad de reflexionar y de cambiar. de cambiar esas prácticas entre otras. Porque gu ere, gu ere politikan gaudet, taldarrik atzen dugu politikaren balioa. Baina gure asmoa, ez da gero administrazio konzellu batean amatxean, nik ematen dut. Ez da inoiz egongo EH Bilduko kide bat, eseritzen dena EH Bilduren zuzendaritza, eta Iberdrolaren administrazio konzelluan, hemen herrionetan gertatu den moduan. Eta gertatu da bizkaian alderri importante batean. Batera, ja ez da momentu ezberdinetan, iberdolaren enpresaren, eh, azpi enpresaren batean, administrazio konzioan eta eh, alderdi baten zuzendaritza. Hori ehatze bildun ez da inorgartatuko. Gu politikaz komprometi, politikarekin komprometitut, komprometituta gaude. Politika defendatzen dugu, politikaren balioa noski defendatzen dugula, baina politika egiteko beste erabatean. Gu ez ditugu inoiz praktika hauek egingo, gure eh, lana amaitzen denean, politikaren munduan bueltatuko gara gure aurreko okupazioetara, izagirre izango da medikoa eta garitano izango da kasetaria. Eta ez dira zeriko iberdorlaren administrazio konzeioan. asko, Eusko Abertzaleak, taldearen